Kaixo, ongi etorri denoi, Ezkaratzianeko saio berri hontara, gaurkoan Malen Aretxaga. Etorri zaigu, onera. Zemuz, Malen? Ondo. Bai, ezta? Bai. Zu, Malen ezagutu gendun Gaztetxefen, hemen egindako, olako lehiaketa sukaldeko hortan. Bai. Eta etxean asko sukaldatzen dezu? Gaztetxefan hor, azte horritxan bai, baina onja gutxi hau. Karo, bai. Eske kompetizioa balin badago ez, baina bestela gutxi. Bai. Bueno, ez dago gaizki. Gaurkoan errezeta goxoa, erresa, eta batez ere asebetetzekoa, gero kontatuko izu. Egin behar dugu, olo hamburguesak, gaietatxuak hobeto esan da, gaztaia eta barazkikin. Bai. Eta hortarako osagaiak izango die, olo balutak, barazkiak gustoko, arrauzak, gatza, oliba olioa eta ur pixka bat. Bueno, Malen, prest gareia, nik errezeta kontatu dut, erresa, goxoa eta asebetetzekoa. Eta, karo, niko izatik kontatu dut. Bueno, Malen, zuk zenbat urte dauzkezu? Nik 12 urte dauzkezu. 12 urte, eta gozea? Asko. Eske hori da asuntoa, karo. Eta orduan, hemen gare amak, egun guztie, preparau, kozinau, hau gustatzen zait, hau ez, hau bai, baina gozea dauket, zure hola? Bai, danonantzea, igual, Zure gurek danonak berdin. Orduan pentsatu gendun, ezta? Guazan errezeta bat ikea, plateren mai erdin utzi daikeuna, eta zuk kirola ike aldezu. Bai, ez? Ze ikezu, adibidez? Nik igeriketa eta eskalada. Bueno, eta karo, igeriketatik bueltatzen zeanen, ze ikezu? Jan. Maien erdin, olo gaietak. Eta eskalatzea juten zeanen, ze amatezu? Bokadilloa. Bokadilloa. Bueno, olo gaietak ebai, poltsa baten eman daizkezu, Kiston plana. Bale. Orduan, zein behar deu, lehenengo barazkikin hasiko gea. Ni tipula moztukoet, eta neharren ikingo dut. Eta zuk azenario arraiauko iazu? Fenomeno. Karo, guk hemen, nola ekologiko nahi gehan, gure, bergarako azokan osirondon gaude, eta elikanea, barazki batzuk ekologikoak dira. Orduan, ekologikon dagona, azalaik ez daukezu kendu beharra. Asi que, ala, ez daukezu zuritu beharra. Eman horri gogor. Tipulatxoakin hasiko naiz. Bueno, Malen, eta, konta bilazu, gozea beti, eta zure amak ze prestatzeizu, dana ona? Bueno. Zu dana jatezu? Etxen? Geixena. Geixena. Ze ez zaizu gustatzen, venga, guazen erresetik astea. Puria zeba. Zagit. Aspertu ikentzea? Bai, nahi txitxana bai, baina nire amana gero ja ez. Dios, bale. Eta, klaro, eske, bakoitzak berezea dauka. Orduan, ez da erresa. Pakizu hau nola egiten den erresago? Zara. Hau jarri hemen, hola, eta inindarra bereka. Bale. Erresago? Bai. Bai, arki. Karo, puria. Eske, nire amake bai berdina itxo. Nire amak itxendo purea, neberan dauken danakin, eta orduan beti da zapore berdina, eta nahi retzea gustatzen. Zura make bai hola itxo purea? Bueno, batzutan diferentia itxea, baina... Batzutan diferentia, behintzat suerte daukezu ba? Bai. Ez da txarra. Bale, eta puretik aparte ze, arraia jate aldezu? Bai, baina gustora ez. Bale, bai, baina horpegi horrekin. Ja, bai, nire txene alaxe izatea. Bai, baina kriston kejapi jokin. Bai, hola izatea. Aragi ondo. Bai, hori bai. Aragi ondo, karo, bai, aragi egunero jango ganduke, Eta barazkik zemuz? Ondo. Ondo? Bueno, ez dago gaizki. Mania diozu baten batei? Bastabet, bai. Bai? Brokolixa. Ai, brokolixa, eske brokolixa zaila da, pentsa, Badao jendea brokolia kristona gustatzen zaiona, baina, beste batzui, hola, zaixegoa da. Azalorea bai? Bai, hori bai. Azalorea bai, Bai. Beida, bueno, ez da txarra. Basuria? Basura. Bueno, gu basura hemen ez daukeu. Zatio, nik honekin danakin salda ingoet. Bale. Baina hortxe ondo, earki. Bale. Perfecto. Bale, guain pasau jazu lehenengo olioa eta gatza, mesen. Hori da. Earki. Mi esker. Bueno, zein bar deu lehenengo eta behin? Sofrito bat prestatu. Ze azkenen edozein etxetako trukoa
sofrito on bat izatea. Karo, purea baita ere diferentea izangoa ba, purea pixkat erregosi eta txukun ibili ez, edo zea egin. Azenarioa botako du baita ere. Bai, aber, hoi da, nik hartuko lasai. Zu segi guantxe utziko izu platera, eta hemen seituko dugu. Eta sofriton bat preparatzeko klabea izaten da, ba goxotasun ematea barazkiri. Orduan, nik beti botatzen den lehenengo, azenarioa eta tipula, gogorrenak dielako, eta orduan denbora gehiago behar dutelako. Eta baita botako diet gatz pixkat. Malenek badakizeo zer berdura prestatzez, gaztetxefen, karo, lehenengo saion apuntatu zineten zenbat, 20? Ez da, asko. Asko. Talde pilo bat, 8 talde bazineten, baina gero bereiek finalera pasatu zian, ezta? Bai. Eta, karo, lehenengoan beraien nahi zuten egin zuten, baina bigarrengo saioan ze intzen duten malen? Arroz integrala berdurekin. Arroz integrala berdurekin. Hoxe zan platera prestatzeko. Etzeon beste aukeraik. Hori bai, ala bai izan bertzan. Eta, karo, gero beraiek aukeratu zituzten, goxagarri batzuk jartzeko. Zuenak zeintzuk izan ziren? Idarrak. Idarrak. Irugiarra. Bai. Tero pixkat mexikantako eta jauna. Bai, hori izan oso ona, oso ona. Baina niri gehiena gustatu zitzaitena izan zen, ilarra freskoak prestatu zituztela. Eta hori, gaur egun, ez da hain ohikoa, ze etxe askotan ilarra freskoak ez da gila preparatzen dien. Gu bai, Zuek bai, ez da? Bai, gu bai. Hori da asuntoa, ez da, Malen? Zuk badakizu zeo zer sukaldea, eta zure etxean sukaldatu egitea alako. Bai. Klaro, hori da. Orduan behin... Basuria. Basuria, bai. Bai. Gure basuria, jarri hori. Oso ondo. Orduan behin zure etxean zuk jan balin badezu goxoa, eta ikusi balin badezu prestatzen goxoa, bakaro. Hoi honor, zelenengo piperra botakoet. Zeni hemen izketan nahi naiz, baina sukaldature egin beharkoet, ba? Horea. Karo. Bueno, orduan guain zuk itzeia zu. Zuek gaztek, ze gustatzen zaizue jatea? Ja, kontau diazu zer ez zaizuen gustatzen, baina gustau, ze gustatzen zaizue? Bueno, danetik, zabet. Danetik, launekin gehitzen zeanen, ze jatezue zuek? Geratzerakoan txutxeak, baina... Txutxeak. Txutxeak, baina txutxeak noiz jateitu zuen? Ostiral, zapatu eta igandetan. Bueno, behintzet muga batzuk badare, hor? Horea, astian zehar gero ja ez. Astian zehar ez? Ez, horrez. Ez da denboraik, astian zehar jateko. Eta txutxe mota, karo, gure garaien txutxe mota asko etzeren, regalize pestakoa genduken guk, ni akordatzen nahi sortaz. Hoi jaten genitu, baina zuek horiek ez dituzu ikusirein. Bai, ni bai. Bai, Bai, probauta daukat. Bai, eta gustatzen zaizu regalize? Bai, zeuan txarra. Ez zeuan txarra, bueno, konformatzen geha. Eta zer da gehien gustatzen zaizuena jatea, ber? Zait, regalizak, baina. Bai? Bai. Bueno. Ja, gero paketiak, bai. Paketiak, pakete santu hoik. Jampersak. Jampersak, ze goxuak, jampersak. Ez dira entxarrak, jampersak, Ez. Ez? Ze gehiago? Zait, jendeak takisak jaten. Takisakin ni problema badauke ja, Zatikoiek gero atzekalden osagaia behitze izkiozu, eta hor izen batzuk atatzeia eta izkitena bate gustatzen. Zuek etiketa ibeidatzea diozue? Bueno, aspertuta garenean. Hoi hona da. Bueno, behintzet aspertuta zatenen, etiketa beidatzea diozue. Eta hor izen luze batzuk agertzei ez da? Bai. Bueno, hoiek ez dia honak, Hoi ja badakizu ez da? Bai, bueno, earki. Jakin bai. Jakin bai, baino, Karo, goxuak daude, ez da? Karo. Eta hor, zuri nik ama bezala ez, beti esaten dut eta pentsatzen dut. Jo, ez da erresa zatio, zuek edade baten zaudetenen, non gustatzen zaizuen, zapore fuertexegoak, igual, ez? Eta horregatik bilatzen dituzue, akaso? Nik patata frigitukin hori gertatzen zait baita, asko gustatzen zaizkit. Eta astean behin beti patata frigitua jaten ditut. Baina egia da, igual gazteetan ez dezula horren beste begiratzen etiketa hori, ez da? Bai. Eta, zuen artean adibidez, ohiturak aldatu dira, guk gure garaian, ez genitun edariak hartzen. Zuek edariak hartzen dituzue? Nik eta laguna justo ez, baina ero batzu mutilak eta bai. Bai, Bai, bebida energetika. Bebida energetika, ara, hortxe daude. Jo, eta hoiek zuek ja jakitun zeate
arazoak eta sortzen dituztela batzuk, ezta? Bai. Hola, pixkat astorauta bukatzen duela batzuk, ezta? Bai. Kontu zibili behar da, azken finean sartzen dezun hori gero kudeatu inbar da, eta kafea bezala, ezta? Horea, bai. Gu amak kafe gehiegi hartu degunean ere, azkenen urduritxo gelditzen gea, ezta? Eta nik uste gaina, buia gehiago egiten duela gaina. Pues bebida energetikoekin antzeko parezido. Venga, botazu ja, kalabazine, hemen kuiatxoa, hori da, pikai. Oso ondo. Listo, jazta. Hori hor, raiadorea gainen jarri, oso ondo. Bueno, hau ja, pixkaten eukiko dugu, nahi badezu zuk, egiozu pixkat, hola, eraine, nik gatz pixka gehiago botako jot. Holaxe. Bueno, eta zuek goxoki pila jaten dezuen da gero garaien, zemuz gero? Ondo. Tripakarakin ez aldezu inoiz bukau? Bai, noiz baitxu bai, Hori nire amonak esaten zuen, hori pasau inbardala eta, baina behin pasau ezkio, Bai, bueno. Ikasingo zu ere. Bai, bueno, behin baino gehixotan, hori. Bai, behin baino gehixotan pasau behar dezu hoi konturatzeko, ez? Bai. Bueno, eta neurri hartu eta holako gauza. Bai. Bueno, hori importantia da. Bai. Zuen artean adibidez, gelditzen zeatenen eta, ez zeate, txikik eta zelebrazioak ospakizunek egiten dituzuenen, bai. Gehitze altzeate, hola, pizzeria juteko eta holako gauzak. Ez. Ez, Oaini merinda iki aldezue? Bueno, bai, merendolak. Merendola ikezue? Bai, bueno, aurten ja ez, aurreko urtietan eta bai, baina, bai, aurten ja ez. Hortxe zarete ja, ez? Bai. Igual nahizu, baina ez tezu nahi danakin ja, ez? Ja, foioia hundie da, bai. Ez? Eta orduan igual, jende gutxiokin. Bueno. Eta gauza horietan animatzea altzeate zuek kozinatzea? Ez. Baina ber, Malen, nola ingo dugu osasun kozinatzen ikasi ez padeu kozinatzen? Ja, bueno, ez da bit. Etxen ez dizu eguzten ez da? Segun zedan ez, baina... Eta ze uste izu adibidez? Ez da bit, arrautza frijitxuak edo ditzen ba. Bai, hori bai, Bai. Bueno. Jende, bildurre mate jo arrautza frijitxu bat itea, hori egia da, Bai. Kesi salta oingo egin, kesi erre ingo naiz, eta hori biltzeia. Bai. Zu ja dominauta dukezu orduan. Bai, bueno, gaztetxefian inginuan. Bai, gaztetxefean inginuan, porque pintxorako, arrautza hori frijitzen, tope. Bai. Bai, egia da sukaldatzen asko ikasten dela. Bai. Adibidez, pazientzia dukitzen. Bai, bueno. Arrautza bestela puska bitea, eta. Hori da. Bueno, guk hemen pazientziare baukau, hau, hola sofritua, goxua iken. Orduan, hau pixkaten euki, eta guk ondoren egin behar duguna da, beste osagaiak onera bota. Orduan, momentu baten, estaliko dugu, eta minutu batzuk emango dizkiogu. Bueno, Malen, sofritoa eharra prestatu dugu, bale. Guain, urpikin bat botako diogu. Azkenen, hemen nahi duguna da, saldatxo bat sortu, holaxe, bai, ikustezu, pixkatxo bat. Bai. Eta orain, olomalutak jarriko ditugu, bai? Bale. Eta olomaluta hauek, orain jasua itzalduko dugu, bai. Eta olomaluta hauek naztuko ditugu hemen, eta egingo dira ur hori xurgatuko dute, salda hori, zapore horrekin, eta hau erabiliko dugu gure gaietatxoak egiteko ore bezala. Orduan, zu bitartean, bi arrautza, irabiatu mesedezot, ezer puskau gabe, mesedez, oso ondo. Zati telebistan gaude, baina ez gaude puskatzeko, hemen ere ez. Eta ikusten duzu hau, nahaztu, eta bero residualarekin edo geratzen den bero honekin, alde batetik xurgatuko do salda hori, eta bestetik, pixka bat egosi egingo dira. Zuk ohitura daukazu oloa jateko? Ba, bueno, lehen gehiago oinez. Bai. Eta nola prestatzen zenuten etxean? Ez, itxen ginuan jogurra. Bai. Jogurrai botatze jaun, arandanuak, batzutan frambuesak eta maiu gixak zatitxotan inda. Bai. Eta ero gainetik hori, abena. Ja, eta goxo-goxua, bai ez? Bai, gozaltzeko.
Oluak mila bilakaera dauzka, eta askotan, erabiltzen dugu bakarrik gosaritarako bezala, baina egia da oso bersatila dela. Orduan, gaurkoan errezeta gazi hontan ikusiko duzute zen bikain geratzen den. Proteina sartuko diogu arrautza, eta sartuko diogu baita ere gaztaia. Eta honekin danakin egingo dugu orea. Orduan, daukazuten edozein gaztai, azalak ere balio du, jatekoa balin bada, noski. Batzuetan jatea badago, eta beste batzuetan ez. Hori etiketan jartzen dizue. Ikusten, ze importantea dan etiketa lehitzea? Bez? Eskerrak Malenek eta aspertuta daudenen etiketak lehitzen dituztela. Oso ondo. Bueno, eta gero ere hemen zaporeak eman ditzazkezu. Zuri adibidez espeziak gustatzen zaizkizu? Bai, Tako mexikano eta olako gauzak. Ba, gaietatxo gazi hauetan ere erabili alditzazkegu, bai? Nik gaurkoan ez dut ezer ekarri, gatza bakarri jarri dut zer denontzako dia. Neri pikantea, hola. Baina, gustoko balin badituzue belarrak edo espeziak, nahi dezuen eran bota litzazkezute. Orduan, hemen ja, orea ja ikusten, ja beste tekstura badauka, eta zuk arrautzak hemen botako dituzu. Venga, oso ondo. Eta hori orain ere, nastu tenedorearekin pixkat. Orduan, alde batetik, nutrizionalki daukagu labore bat, oloa, gainera osoa dana, integrala, eta horrek energia pilo bat ematen die, azti behar dian nerabe hauei eta guztiz gozez eta aspertuta pasatzen dutenak, bestalde, barazkiak dauzkagu eta vitamina pilo bat sartu ditzazkegu hemen, guk hemen koloreak erabili ditugu pixkat deigarriak. Piperra, berdea, baina etxean nahi bazute, danai azalak endu eta dana txiki-txikiein eta ez dela ezer notau, oire egin lehike, bale? Listo? Venga, orain hau, horrela dijo, kontuz, kendu eskua, alrebes. Hau hemen egingo dugu, kontuz, perua dagola, hori da, orduan, orain hau hemen bertaratuko dugu, eta orain zuk nastu dena ondo. Venga, hortxe. Gatz apur bat gehiago. Oso ondo. Eta ikusi dezute, ja errezeta iaia prest daukagula. Zein da errezeta honen trukoa baita ere? Guk nahi dugu gaietatxo hauek gelditzea pixka bat, kraskariak, ez izatea gauza plasta bat, ez da? Bale, hortarako zein dan gakoa? Labera eramatea. Orduan, ja, orean hasita daukagun hontan, zemuz? Ondo. Bai ez? Itxura dauka ez? A ber, hemen telebistan ikusteko. Hori nahi badezu utzi hortxe? Ikusten dezute hemen ja bigune dagola, oso ondo maren, eta tekstura badaukala, eta gaztan usai ere notatzea baiet? Bai. Bale. Bueno, orain egin behar duguna da, gaieta formatxoa eman, errez. Behi da, zuk hartu hau, eta nik hau. Eta nik ingot bat, eta gero zuk beste bat. Goiara bete, eta bai behatzakin, zatik etxentzarete, ez jatetxe baten, lasai, bai? Behatza erabili leike, karbie balin badau, sudurren sartu. Bale, gauza horiek bai, ez da? Bai. Eskua garbitu, sudurren sartu, oso ondo. Eta, bueno, pixkat narratxe izateana, bueno, ez da importa. Batzutan, zeinentzako da? Ez dakit, hola, palmonstro las galletas esateana, pixkat ondia, eta zaizu, A ber, neska, danontzako iritsi behar diela, hola, oi da eta. Launen bat eukiko zu, gaieta jate hona, baiet? Bai. Nahi diozu saludo da bialdu? Hoi behantzako, Beha jakingo zein dan. Beti dare batzuk asko jaten duenak. Bai. Eta badare beste batzuk ez duenak, bate jaten? Baiet? Bai. Egi, Bueno, hauei, olako formatxoa eman, eta labera eramango ditugu, 180 gradutara, 15-20 minutuz, labe bakoitzaren arabera, bai? Eta seitun gea bueltan, dastatzeko. Bueno, Malen, atera ditugu labetik, egon dia bere 180 gradutara 20 minutu kasu hontan, daude hor gogortxuak eta
Ze, edari arraro magiko gabe, igual, zukutxo bat zemuz, ondo? Bai, ondo. Bai, ez? Zuku batekin eta hause, dazta egin beharko zu bat, ala? Bai. Venga, guazen probatzia. Eta bertzen muzkok dauden. Olo, gaieta, gaziak. Gazta eta barazkikin. Malen? Onak. Onak, eske hola esan da, jan lehizke. Osasuntxu, betegarri, eta edozein lekuta emateko. Zuko ere bai eskalatzea, guazen, ala? Bai. Venga, ba? Noa eman behar nazu? Polideportibora. Bueno, ez dago oso urruti, baina, venga, jungo geha. Bai. Ala ba, hementxe, eskerrik asko da noi.